Nafarroak 41 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo astelehenarekin, jaitsiera motel baina maila ertaina mantentzen da Foru Erkidegoan. Nafarroak koronavirus ziurtagiri digitala jarri du abian Europar Batasunean mugitzea erraisteko. Osasun departamentuak aste honetan COVID-arin gaixotasunarekin aurkako 43.780 dosi emanen ditu. Honetsi da Iruñako udalean community manager lanpostu bat betetzeko oposizio lehiaketa. Udal zaingoko 25 agente berrik 6 emakumek eta 19 gizonek beren izendapena eta plakak jaso dituzte ekitaldi nagusi batean Ziudadelan. Nafarroak 2,4 milioi jaso ditu. Europako Inbertsio Bankuatik 2024 arte etxe bizitzen birgaitze energetikorako proiektuak bultzatuko dituzten talde teknikoak finantzatzeko. Akordio programatikoa urratzen duela dio gero baik PSNek eremu Euskaldunean duen jarrerarekin. Langabezian dauden 38 gaztek elengendro muntatu dute. Nafarroko lanbide heziketari motorrean kudeaketan eta diagnostiko elektrikoan prestakuntza ematea ahalbidetuko dion maketa autoa da. Nafarroko gobernuak hitzarmen bat sinatu du soziolinguistika klusterrarekin ikerketa soziolinguistikoa sustatzeko. Nafarroak 2.000 bizikleta baino gehiago mantentzeko eta konpontzeko laguntzen deialdi berria egin du. Bihar asteazkena arratsaldeko 7:00 herriko tabernan Chill Mafiaren kontzertua pantalla erraldoian. Nafarroan 41 kutsatzea atzeman dituzte azken orduetan Foru Gobernuak emandako behin-behineko datuen arabera. Atzo egindako 1.757 froga diagnostikoetatik 2,4 positiboa eman dute. Hala froga gehiago eginda positibotasun tasa 2 puntu baino gehiago jaitsi da. Aurreko egunetan zenbatutako kopuruen oso antzekoa da eta duela astebete atzemandako 75 eta duela 14 egun zenbatutako 50 baino gutxiago. Kasuen beherakada horrek udalerrien eta osasungunen datuetan ere izan du isla izan ere, bakar batean ere ez dira 5 kutsatze berri izan. Iruñako Sanduzelaia auzoan eta Tutera ekialdean atzeman dituzte positibo gehien Iruna. 2 kutsatzerekin ageri dira bestalde Iruñako Arrotxapea, Txantrea, Arrosadia, Donibane auzoak eta Korella, Lakuntza, Tafalla eta Zizur nagusia herriak. Nafarroko herritarrek dagoeneko eskuratu dezakete COVID ziurtagiri digitala. Horrela, eramaileak erraxago mugitu ahal izango du Europar Batasuneko lurraldean barna. Titularrak COVID-aren aurrean baimendutako txertoren bat jaso duela, gaixotasunetik sendatu dela, edo Europar Batasunak baliozkotutako froga bat egin eta emaitza negatiboa izan duela egiaztatzen duelako. Atzotikan eskuratu alda osasunaren karpeta personalaren webgunean eta aurrez aurre ere izepedatu ahal izango da aste honetan zehar lehen arretako zentroetan. Osasun departamentuak aste honetan 43.780 dosi emango ditu koronavirusa gaixotasunaren kontrako txertaketa kanpainaren barruan. Aste honetan 3 osasun barrutietako 49, 48 eta 47 urteko personak txertatuko ditu eta AstraZenecarekin hasieran txertatutako funtsesko lanbiden taldetako kidei 2. dosi ematen ere jarraituko du. Kolektibo hortako 60 urtetik beherakoen kasuan Pfizerrekin itxiko da edo baimena informatua sinatu ondoren AstraZenecarekin. Tokiko gobernu batzarrak onetsi du Iruñako udalaren zein haren erakunde autonomoen zerbitzurako community manager lanpostu bat oposizio lehiaketa bidez betetzeko deialdia. Gai zerrendari izan gaiek bete beharreko baldintzei frogak egiteari eta epaimaiaren osaerari buruzko xehetasun guztiak deialdia Nafarroko aldizkari ofizialean argitara ematen den unean ezagutuko dira. Frogak 2022ko urtarrilean hasiko dira. Halaber, Nafarroko aldizkari ofizialean argitaratzearekin batera oposizioan parte hartzeko eskabideak aurkezteko unea hasiko da.
Jaso dituzte beren plakak eta destino Iruñeko udaltzaingora gehituko diren 25 emakume eta gizonek. Promozio berria 6 emakumeek eta 24 gizonek osatzen dute. 5 agentek atzoko ekitaldian parte hartu ez duten arren, izan ere kargoa lehenago hartu zuten. Nafarroko beste polizitako kide baitziren eta Nafarroko segurtasun eta larrialdi eskolako prestakuntza ikastaroa baliozkotu zitzaien. Ekitaldia Ziudadelako Arma-aretoko kanpoko aldeko belardian egin zuten eta Enrique Maia Iruñako alkatea eta Javier Goia hiriko udaltzainburua izan dira buru. Halaber, ekitaldi nagusian parte hartu dute herritarren segurtasuneko zinegotzi ordezkariak eta alor bereko zuzendariak Javier Labairuk eta Patxi Fernandezek urren eta udalbatzako hainbat taldetako ordezkariek. Hitzorduari hasiera emateko Nafarroko erreserkia interpretatu da, agente berriek zin egin edo hitz eman dute eta izendapena jaso dituzte alkatearen eskutik eta plakak, udaltzainburuaren eskutik. Ekitaldia amaitzeko promozio berriaren talde argazki bat egin dute. Ekitaldian zehar Zura Kuartet ari laukoteak biola eta biolina hainbat musika pieza tartekatu ditu. 30 agente berrietatik 25 hurbiltasuneko brigadara gehituko dira eta beste 5 zirkulazioko brigadara. Agente berriak kontuan hartuta, Iruñeko udaltzaingoren plantillan guztira 402 kide dira, horietatik 14 kakotx bat emakumeak, 25 eta 63 urte bitartekoak. Promozio berri horretan emakumeek agenten 120 dira. Europako Inbertsio Bankuak eta Nasubintza Sozietate Publikoak hitzarmen bat sinatu dute. Horren bidez, Nafarroak 2,4 milioi euro jasoko ditu 6 talde tekniko eta profesional martxan jartzeko. Nafarroko eskualde guztietan banatuta. Talde horiek 2024 arte etxe bizitza kolektiboko eraikinetan energia birgaitzeko proiektuak bultzatu eta dinamizatuko dituzte bizilagunen komunitatek sustatuak eta laguntza publikoakin. Akordioa Nafarroko Gobernuaren lurralde antolamendu, etxe bizitza, paisaia eta estrategi proiektuen departamentuak modu mailakatuan hiri eta udalerrien hirigintza birgaitzeko ala nola foru komunitatearen egoitza parkearen birgaikuntza energetikoa garatzeko hedatu duen estrategiari erantzutera dator. Bai Iruñako eskualdean eta bai landa eremuetan. Ricardo Mourinho, Europako Inbertsio Bankuko lehendakari ordeak eta Jose Maria Ierdi talde Nafarreko lehendakari ordeak aurkeztu dute akordio hau zeinen bitartez, foru komunitateak formalki bat eginen duen Europako Inbertsio Bankua eta Europar Batzordea 2020 Horizonte programaren baitan sustatzeko asmotan dabiltzan Europako tokiko asistentzia energetikoaren programarekin. Bere helburuen artean, eraginkortasun energetikoa sustatzea dago, baita publikoak eta pribatuak diren egoitza parkeak birgaitzea ere. Europako Inbertsio Bankuko eta Foru Exekutiboko agintarien esanetan. Euskara meritu bezala baloratzeko dekretuaren inguruan sozialistek duten jarrerarekin ezadostasuna adierazi dute parlamentuko beste alderdiek. Maria Solana parlamentariak salatu du 2019an Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiak dekretuaren zati bat bertan bera utzi zuenetik urte eta erdi egon direla negoziatzen saiatzen, baina ez dutela adostasunik lortu eta jada ezin dela gehiago luzatu. Hutsune horrekin, oposizio eta lehiaketa publikoek aurrera egiten dutenez, kaltetu ugari egon direla eta behingoz konpondu behar dela egoera. PSNeri xantaien aurrean tinko mantentzea eskatu dio eta irizpide teknikoa jartzea aurretik eta ez interes alderdikoiak. EH Bilduk ere kezkaz hizkuntza eskubideetan atzera egiteko tentazioak ikusten ditu, ez bakarrik dekretuari lotutako adierazpenengatik, baita adibidez, zenbait eremutako ikaslei batxilergoa euskaraz egiteko oztopoak jarriz, eta atzerapen hoien aintzinean tinko erantzuteko asmoa agertu du Adolfo Araizek. Ahalduguko eta ezkerrako bozeramailek pasaden legegintzaldiko jarrera mantentzen dute. Orduan, adostutako akordioa defendatzen dute eta zentzugaberekitzat jo dute kanpoko hizkuntzak baloratuak izatea eta bertako hizkuntza euskara baztertzea. 38 pertsona langabek gehienak ikasketari gabeko 30 urtetik berako gazteak Elegendro Iturrondoko Enplegu Agentzia Integraleko irakaslekin batera maketa auto bat muntatu dute.
Horren bidez, Nafarroko Enplegu Zerbitzuko Nafar Lansare Prestakuntza Zentroak motorraren, aire girotuaren eta diagnosi elektrikoaren kudeaketa ikastaroak programatu ahal izango ditu automobilgintzaren arloan eskaintza zabalduz. Automobilaren elektrizitatea eta elektronika, txapa eta pintura eta soldadurako bigarren mailako profesionaltasun ziurtagiriko ikastaroak egin dituzte ikasleek Iturrondo zentroan, proiektuetan oinarritutako ikaskuntza metodologiaren bidez. Erronkara bideratutako lanari esker automaketa mugikorra muntatu ahal izan dute hainbat ibilgailuren pieza erabilita, etorkizuneko ikasleek haren osagaiak ikusteko eta ulertzeko moduan. Modu barregarrian Alejandro deitzen hasi ziren ikasleak Frankenstein autoari eta azkenean izen hori finkatu da. Iturrondok azken urteetan egindako bigarren prestakuntza produktua da. 2019an irakasleek eta ikasleek auto hibridoren maketa egin zuten baitere. Nafarroko Enplegu Zerbitzuaren asmoa da enpresetan praktikak egin ondotik parte hartzaileen 35% inguruk lana aurkitzea datozen 6 hilabetetan eta beste 40% inguruk ikasten jarraitzea. Ana Ollo herritarrekiko harremanetako kontseilariak eta soziolinguistika klusterreko zuzendariak Imanol Larrea hitzarmen bat sinatu dute, euskara berreskuratzen eta normalizatzen lagunduko duten azterketa eta ikerketa estadistikoak egiteko, 25.000 euroko aurrekontuarekin. Mikel Arregi euskara bideako zuzendariak eta Mikel Irizar soziolinguistika klusterreko lehendakariak ere hartu dute parte akordioaren aurkezpenean. Helburua da datu demolinguistiko eguneratuak lortzea, Nafarroan euskararen egoera ebaluatzeko eta errealitate soziolinguistikoaren bilakaera ezagutzeko besteak beste. Neurketetan eta ikerketetan lortutako datuak oinarri moduan erabiliko dira errealitate soziolinguistikora egokitutako politika bat egiteko. Hitzarmenean jasotako aurrekontuan 2021ean garatuko diren 3 proiektu zehatz finantzatzeko izango da. Proiektu horietako batean, kaleko hizkuntzen erabilera neurtuko da. Hizkuntzen erabilera baloratzeko adierazle esanguratsuetako bat erabilera da eta ikerketa honi esker, toki mailan nolako bilakaera duen ezagutu ahal izango da. Finantzatuko den bigarren proiektuan eremu euskalduneko haurren hizkuntza praktikak eta bizipenak aztertuko dira. Ikerketa horretarako analisi kualitatiboko metodologiak erabiliko dira eta lehen hezkuntzako 4., 5. eta 6. mailako ikasleekin egingo da, haien hizkuntza arloko praktikak eta bizipenak zehatz-mehatz ezagutzearren. 3. proiektuan Aldaiz aztertuko da 2010 geroztik abian dena. Bertan metodologiak sortzen dira lan munduan hizkuntza ohiturak aldatzeko, hain zuzen ere, hizkuntza gaitasun eta testu inguru ezberdinetako lankide taldeen ezaugarrietara egokitutako esperientzi pilotuak jartzen dira abian, eta hoietan metodologia berriak sortu eta hobetzen dira metatutako ezagutzatik abiatuta. Ana Ollo herritarrekiko harremanetako kontseilariak honela adierazitu. Helburua da neurketan eta ikerketetan lortutako datuak erabiltzea errealitate soziolinguistikora egokitutako eta herritar guztiei zuzendutako hizkuntza politika bat garatzeko. Modu horretan hitzarmen hau aproposa da helburu hori lortzeko. Soziolinguistika klusterraren izaera berezia medio eremu horretako ikerketen erreferentea izanik. Hitzarmenak gobernu honen borondatea sakontzen du, Nafarroan euskararen berreskurapena eta garapena sustatzeko neurriak bultzatzeko borondatean hain zuzen euskararen foru legea bera betez. Eta euskara bidea, Euskararen Nafarroko Institutuak behar soziolinguistikoei erantzungo dieten euskararen normalizazioa eta sustapen plana diseinatu eta garatu ahal izateko beharrezkoa da datuak lortzea eta horietan sakontzea. Hori dela eta soziolinguistika klusterrarekin gaur sinatu dugun hitzarmen hau. 15 urte baino gehiagoko ibilbidea duen ikerketa zentroa dugu soziolinguistika klusterra, hainbat erakunde publikok eta pribatuk osatzen dutelarik. Hala nola, Euskaltzaindiak, Eusko Ikaskuntzak edo Nafarroko Unibertsitate Publikoak. Klusterrak biltzen du, soziolinguistika klustera biltzen du, bazkidego oso zabala, administrazio publikoak daude, unibertsitateak daude, gizarte eragileak daude,
esparru sozioekonomiko goragileak ere badaude, eta hain zuzen ere posizionamendu horrek aukera ematen dio bigarren elementu garrantzitsu bat ere lantzekota da, errealitate aztertzetik eta ezagutzatik ataratzen dien ondorio horiekin, gero halako kontraste eta lanketa deliberazioak eta bar egiteko aukera, bultzatzeko aukera. Beraz, erantzunak ez dira beste klustera bere kabuz o bere talde teknikoarekin landutako da, baizik eta nolabait interes talde ezberdinen artean landutako, eztabaidatutako kontua. Beraz, horrek ere sendotasuna areagotu egiten du. Lurralde Kohetsiorako Departamentuak garraio zuzendaritza nagusiaren bitartez bizikleta konpontzeko eta mantentzeko laguntzen bigarren edizioa abiatu du, bizikleten erabilera sustatzeko eta suspertzeko. Aurten deialdiak bikoiztu egin du aurrekontua, 2020arekin alderatuta eta 100.000 eurora igo da. Berta Miranda garraio zuzendari nagusiak eta Santiago Aleman ikuskapen kudeaketa zerbitzuko zuzendariak deialdiaren edizio berri hontako nobedade nagusiak aurkeztu dituzte, zeinetan aurreikusten da 2000 bizikletatik gora konpontzea, haurren bizikleta barne. Gainera, aurtengo ediziorako diru laguntzaren eskaera epea zabaldu da eta 4 hilabetekoa izango da eskaria egiten denetik. Bere epe muga urriaren 31 izanik. Beza barne hartzen da diru laguntzaren osagai modura persona eta ibilgailu bakoitzeko gehienez 50 eurokoa. Izapideak erraisten dira aurkeztu beharreko dokumentazioari dagokionez eta itxaron zerrendaren araberako sistema bat implementatuko da. Herritarrek euren eskaeraren egoera konsultatu ahal izan dezaten. Diru laguntzak kanpainarekin atxikitako tailerretako batean jasoko dira. Tailerren mapa zeinetan guztira 33 tailer barne hartu diren konsultatzeko reaktibatubizi.navarra.es eta suspertu zure bizikleta.navarra.eusen ageri dira. Bihar asteazkena arratsaldeko 7:00 herriko tabernan Chill Mafiaren kontzertua pantalla erraldoian. Chill Mafia Iruñerriko euskal trap musika taldea da, provokazio eta autotunearen erabilera ezaugarritzat duela, euskal musikaren klasikoak bersionatu izan ditu trap musika estiloan. Ezaguna egin zen 2021 urte hasieran, gazte arruntaren koplak izenburupeko abesti eta bideoklipari esker, Xabier Leteren gizon arruntaren koplak abestiaren bersioa dena. Taldekidea dira Kiliki Fresko Beñat Rodrigo, Flakot Funky, Julen Goldarazena, Tuli Pamp, Martín Cervantes, Sara Goxua, Sara Losua, Irene Cervantes eta Suneo Alessandro Martins.
Thank